lehen mailan egin zenuen lehenengo partida hura, nola gogoratzen duzu egun hura? Oroitzen naiz 3 egun lehenago komunikatu zidatela debuta egingo nuela, partida jokatuko nuela, eta, 3 egun egon nintzela iaia lorik egin gabe, urduri, nervioso, partida iritsi zen, eta, oraindik ere jende asko gogoan du partida hura, egia esan oso berezia izan zen, Madrilen, Vicente Calderón zelaian Atletico Madrilen aurka, Canal Plusek telebisatua, eta kaleratu egin ninduten, txartel gorria atera zidaten, eta gainera istilu batzuk izan dituen beste taldeko jokalari batekin, kamerek hori grabatu zuten, eta egun batetik bestera ez ezagun izatetik ezagun izatera pasan nintzen, ze sona handia izan zuen estatu mailan partida hartan gertatu zenak. Eman behar luke gainberaren hasiera zela, baina gainbera beharrean gorakada izan zen niretzat. Ze asko hitz egin zen nitaz aste horietan, eta fama handia hartu nuen, eta jendeak nire egun hortako lan asko baloratu zuen, naiz eta kaleratua izan. Nire indarra zelaia, nire ausardia asko baloratu zen. Egia esan bombazo bat izan zen, Gipuzkoa mailan. No es una cosa que me quite el sueño, ¿no? Pero bueno, si me llaman bien y si no, pues lo importante ahora es la Real, y eso vendrá si tiene que venir. Partidu bat egiten manuen, urrengo gunean egunkariek ikusten nituen, da partidu txar bat egiten manuen, nituen begiratzen. Gestionatzeko ezen erresa. Oroitzen naiz, aste bat lehenago Tolosan jokatu nuela partida, Tolosaren aurka 3. mailan, 200 pertsonaren aurrean. Debuta egin nuenean 40.000 pertsona zeuden, baziren kazetariak nire lana baloratzen zutenak, Gipuzkoasoak nire lana baloratzen zuen, eta hori kudeatzea etzan batere erraza. Uste dute futbolak gozamen izatetik sufrikario izatera pasazela debutatu nuen egunetik bertatik aurrera. Ze gozatzean pentsatu beharrean, pentsatzen nuena zen utzik ez egitea, maila ematea, handik aurrera, presio asko, beldur asko, maila emango ez nuenaren beldurra, eta ordutik aurrera etzen gozamen bat, baizik eta beldur bat, edo, sufrimentua ekarri txezakeen zerbait. Lehenengo mailako jokalari nintzenean, hasi nintzen nahasmendu obsesibo konpultsiboa pairatzen, eta uste dut erlazio zuzena duela, presio guztiarekin eta urduritasun guztiarekin, antxetate guztiarekin. Zelaian zeuden marrak eskubiko oinarekin pasatu beharra, edo higienea, eskuak askotan garbitzen dituen, edo norbait ukitzeak beldurra ematen zidan, superstizioak, denak elkartzen ziren, eta etzen erreza horrekin normal bizitzea, eta are zailagoa zen lehenengo mailako talde batean nibela ematea. Jabetzen hasi nintzen etzela normala gertatzen ari zitzaidana, gauzak eskutuan egiten hasi nintzen momentutik. Eskuak 20-30 aldiz egunean garbitzen, gauza guzti horiek eskutuan egiten hasi nintzen, eta konturatu nintzen zerbait eskutatzeko neukan normala etzelako zela. Zeren beldurtzenean? Futbolean beti beldurrak dira bat, zelaian maila ez ematea, baina bigarren beldurra da aurrengo urtean kontraturik ez edukitzea. Eta horrelako gaitz bat neukala kontatzeak ez dut uste lagunduko zuenik urrengo urterako kontratua berritzen. Eta beraz, noski klubean hori eskutatu behar izan nuen. Nire inguruko jendeak pentsatzen dute konturatzen zela gauza bitxiak egiten dituela. Gero momentu batean taldekide batzuk komentatu behar izan nien, beraien laguntza eskatzeko ere, eta taldekide batzuk baziren nire aliatuak, banituen 2 edo 3 aliatu, dutxetan xaboia dosifikatzen ziatenak, ez ziatenak usten behar nuena baino xaboi gehiago erabiltzen. Banituen aliatu batzuk, taldekide batzuk, baina klubari berari, entrenatzaileari, direktibari sekulez nion hori azaleratu noski. Bidean utzi nuela Osasuna. Baina ez naiz ezertaz damutzen. Enuke ezer aldatuko. Ze orain naizena guztiaregatik da. Nahasmendu obsesibo konpultsiboa ia seguru nago lehenengo mailako jokalari izateak sortutako presiotik iritsi zela.
beraz osasuna galdu nuen, osasun mentala kasu hortan, baina naiz ezertaz damutzen eta enuke ezerre aldatuko, ezer ere. Esan dezaken nire txikitako ametsa bete nuela, gero ametxura ez nuen gozatu, inundik inora, ametxura gero momentu askotan sufrikario bilakatu zen, baina 8-10 urtekin nire lehenengo realeko kamista oparitu ziatenean, nire auzoko frontoian ni bakarrik aritzen nintzenean baloiarekin, amets bat neukan, realean lehenengo mailan jokatzea, eta hori lortu nuen. Eta orain, 21 urte pasata gero, arraunago realaren historia luze hortan nire izena utzi izanagatik. Nik 20 urte behar izan ditut guzti hartaz barre egiteko. Baina orain eskenatoki baten gainean egiteko gai naiz, barre egiten diot nire sufrimendu guztiei, eta kasu hontan futbolistok izeneko bakarrizketa hontan, espreski barre egiten diet, irri egiten diet, lehenengo mailako jokalari nintzenean, hainbeste sufriarazin duten egoera guztiai.